Pasatakoa gertatu zenetik, hitz batzuk idaztea pendiente nuen. Hori bai, zer esan, nola esan, nondik hasi, eta non, noiz, nola, bukatu. Ez dakit. Zaila egiten zait, esan nahi izan dizkizun, eta esan nahi dizkizun gauza guztiak, modu erraz eta komodo batean egitea. Hala da. Dena izan eta izango zara niretzat. Nire zati bat izango zara betiko. Horregatik, sentimenduak islatzeko modurik egokiena, abesti batean izan da. Nola ez, zer bestela. Zauden lekuan zaudela. Gustatuko zaizulakoan. Zuretzako hurrengo lerroak.